Zer moduz, Lazkautarrak? Zer moduz daramazue itxialdia? Gure herrian askok dugu esperientzia, lehen ere bategatik eta bestegatik itxialdiak egin gabekoak ezkara, eta oraingoan ere itxialdi naiz eta derrigortutakoa izan, itxialdi honetatik aterako gara, onik aterako gara, eta indarturik gainera. Eta indarturik aterako gara hain zuzen ere, hainbat eta hainbat herritar, udala bera ere bai, noski, baina hainbat eta hainbat herritar egiten ari diren zera ahalegin biziagatik edo bikainagatik. Aimar maiz kazetariak gaurko hitzan sasiarteko lilia deitu dio esate baterako gazte asamblea egiten ari den lanari, etxez etxe zerak mandatuak eta banatzeko lanari, udaberri usainez beteriko lore ederra botadie gazteei, eta horixe da hain zuzen ere gure gizartearen aberastasunik handiena. Gizarte solidario bat gara, hortan ez dago zalantzarik. Udalerriko prebentzio eta jarraipen batzordea hil honen 13an jarri zen martxan, jada 7 egun badara matzalanean, eta asteburuan jai hartu dugu guk ere, geratu ginen gure artean WhatsApp bidez eta medio bitarteko zeran telematiko ez komunikatzen gara, baina larrialdirik edo nobedaderik izan ezean, urrengo astelehenera arte ez elkartzekoetan geratu ginen, eta ari gara lanean udal teknikariek eta bi politikarik, bi udal talde politikoetako ordezkariek, alkateak eta nik zerak oposizioko bozeramaile gisa parte hartzen dugu. Eta lanean ari gara Lazkaorako ahalik eta eraginik txikiena izan dezan pandemia honek neurriak hartu nahian. Oraingoan ezin esan bazterrera utzi gaituztenik, hainbat aldiz kexatu gara horretaz, eta oraingoan behintzat kontuan izan gaituzte eta deitu digute guri ere parte hartzeko batzorde horretan. Eta esan behar nahi genukeela hau inflexio puntu bat izatea eta hemendik aurrerako harremanak bide honetatik jarraitzea. Ekarpenak egiten jarraitzen dugu, beti bezala, gure ekarpenak batzutan ados jarriko gara eta besteetan ez, baina hori da joko demokratikoaren oinarria, zuk proposamena egin, batzutan onartuko dizute, eta onartzen ez dizutenean, onartu, bi onarteko adostasun batean proposamen hori hobetzea lortzen baldin badugu, ura garatu eta aurrera. Jon Maiak gaur bertso bikain batekin WhatsApp bidez eta zabaldu den bertso bikain batek zioen nik zuri, zuk niri orain elkartasuna adierazteko modu horrek ekarriko digula guri etorkizuneko gizarte hobeago bat edo horretan amets egiten du zerak Jon Maiak, eta gu ere amets horrekin geratuko gara, ez? Elkartasun handiagoko gizarte bateranzko urratsa izan dadila, eta itxialditik irteera traumatiko egia izan ez dadin, orain sortzen ari garen elkarlan giro honek iraun dezala geroko udal jardueran ere, eta gera dakigula pandemia honen jarauspen edo herentzia moduan harreman estilo berri hau. Aupa Lazkautarrak!